Kiroloni izena ematen dion tresna, erraminta, lanabeza, hauxe da, arrauna. Munduko edozein bazterretan eta edozein garaitan ontzi bat putzuan jarri ezkeroztik, ura mugitzeko erraminta atali. Modu eta forma askotako arraunak izan dira historian zehar, garaiaren eta lekuaren arabera. Euskal Herrian gaur egun ezagutzen ditun traineruak 18. mendean garatu zirenetik, beti egurrezkoak. Gehienetan pago egurrarekin eginak eta pieza bakarrekoak. Pasaden mendeko 70ko hamarkadak arraungintzan ere berrikuntzan nabarmenak ekarri zituen. Egurpuska bakarra landuz lortzen ziren ordura arte arraunak, astunak eta oso lodiak. Ordutik aurrera egurpuska eta listoi ezberdinak josiz eta landuz hasi ziren arraunak egiten. 70ko hamarkadako marken hobekuntzan ezinbesteko aldagaia izan zen hau. Besteak beste, arraunak askoz ere arinagoak zirelako. 80ko hamarkadan etorri zen bigarren iraultza arraunei dagokienez. Mendeetako usadio hautsi eta fibrak egurra ordeztu zuen. Goimailan lehenengo traineru estropada fibrazko arraunekin 1983an jokatu zen. Egurrezkoekin azkena 2002 urtean. 9 urtean egin zen ordezkapena. Zer ekarri zuten ba fibrazko arraunek? 2 hamarkada lehenago bezalaxe, arindu galanta. Urte horietan markak itxurari gabe hobetu ziren, ez arraunengatik bakarrik, baina zuntzarengatik ere bai. Gainera entrenatzaileei neurriekin jokatzeko aukerak asko zabaldu zitzaizkien. Azkenik materialaren ezaugarri propioak direla eta arraunen iraupena itxurari gabe luzatu zen. Fibraren agerpenaren aurretik bizpahiru urte iraun zezakeen arraun joko batek. Orain, okerrik ez bada, 10-15 urte arazori gabe.